Sì, la sai, stai in mezzo. Ma possiamo.
jaso genian, ez usteko hain itzela. 35 urte luzetan, militantzi zein kartzela, erakutsi duk herri honetan, konpromisoa badela. Eskerrik asko beste behin ere, jakin eredua izela. Orain zain daukak amaren eta beste guztion epela. Ongi etorri bihotzez traki, datorrena datorrela. Askatasuna disfruta ezak merezi duan bezala. Notizia jaso gendurin sinistu ezin da ibili ginen, eneritzek garbi izan duen bezala. Eta aukiko dugu aukeri aurre omenalditxo luzatzeko eta merezi desuna emateko, eta momentuz barrure sartuko gara, erretratu teliko dugu eta segiko dugu, gaurko eguna ospatzen.